Ongi etorri, eta egu berrion, idazki. Egu berrion guztiei. Espero festa zoragarria pasatzen ariko zaretela. Festak, igarotzen ari gara, oparia jasotzen ere bai. Bai. Eta opari modura, gaurko gonbidatuak. Saio berezia daukagulako. Olentzeroko ekarri dizkigu. Puntako gonbidatuekin, eta hasiko gara lehenbiziko bikotetik. Saio berezia, Izaro Andres eta Gartxotu Zaitxalo bero, baina gonbidatu. Ongi etorri bikote! Bi esker. Eta ze polita momentu hau, aurkeztu beharra, aurkezpenik behar ez duen norbait. Esaterako, Izaro Andres, maila bitarra, demora librean musika jotzea eta guztien zaizu, ezta? Hori da, bai. Hori da. Demora librean duela gutxi, belodromoa ere bete zenuen pentsa, eta oraintxe dokumental berri bat estreinatuta ere, bai? Bai. Zer moduz da hori? Oso ondo, oso gustora. Bai, limoiari estia. Limoiari estia. Eta, bueno, badakizu zozerzuk be bai. Baita ere, tartean izan ginelako, gaurko saioan ere ez tirik falta ezten izaten. Zederra, Izaro, zema gau zederra itxan zail. Eskerrik asko. Bai, Gartxot moduz? Oso ondo. Musika jartzeko, flowa jartzeko goz, esatazia? Bai, gogoak ina. Itzalea naiz gainera nire bai, Bai, ez da? Bai. Bai, zure proiektuetan beti badago, okei edo kao, alako jokuak eta kantuetan beti somatzen ditugulako. Bai, gustatzen zaitor gauzak pixka eta aldrebes ikustia eta gaurko programa, ba. Gogoan izan badez bada, gau bakarkako proiektuan ja, kantuan eta dantzan ere primeran aritzen delako Gartxot. Bueno, gaur erakutsiko digu dantzatan. Ospakizunetan flow pixka bat, hasi da. Zelan egiten dan, egin duzu elkarlanik be aurretik eta gaur be elkarlanien zatozi miluzera? Hoi da, bai. Bikote, gozatu. Bortxe neskak, Karmeletan ere haze moduz. Ondo. Ondo, errekor guztiak apurtzeko prest miluzen bebai. Ez dut uste. Nola ba, plazaratera aurretik ez duzu espiritu hori izaten zuek. Usto, txapelketa batera, lasaixa juna zela ona baino, Netan, Bai. Bueno, Karmelen erea bazabiltzie, batez be esango dugu, zeuen lana egiten, eta zeuen bidea egiten, bai, batez be, nerea ze ikusgarritasun emoten ari zareten, emakumien kirolari be bai zauen zereginarekin. Ze moduz duen, nerea, errekordarak apurtzen zabiltz, pentatloien txapeldun, aizkoran txapeldun, zelan zabiltz? Bueno, urte borobila izan da, eta guztua. Aber, gaur zehozik edeon elkarrekin, ze beti kontrariak izan geha, osea, bai. Gaur ere lehiakortasun hori mantenduko da? Ez gaur ez. Ez gaur indarrak batu ondo. Ez dakit, Karmele, plazaratera urreti baduzun alako erritual berezirik edo? Bat ere ez. Kafi hartziana eta hartu dugu. Hartu duzu gaur ere. Listo. Dena egin da orduan, zorte hone bikote. Eta hirugarrena, Xabier Ormazabal eta Jonan Apaola za ongi etorri bikote. Albistera, hemen izatea. Zalantzari gabe, azte uretako informatibotako aurkezleak. Xabier Ormazabal ikusen zurezko komunikazio ikasia. Klasekide izan ginen, idazki? Bai, zera. Egira, bera informatibotan da, nire metxe. Bagoitzak, hartu delako bere bidea. Erosketetan batera zuzie be bai? Bueno, behintzat, nik kolore bakarra hautatzen dut. Kontuz. Zure alkandora egin dute bi alkandorekin. Nire egin zuten 5 alkandorekin. Zegia, Xabier Ormazabal, albistegietako aurkezlea izateaz gain, badela alkandoren verifikatzailea, miluzen ere, eta berak markatze ditu pautak, nola bait, ezta? Ikusentzunezko komunikazio eta gero, masterra egin nuen. Hori da? Bai, eta behintzat posten hau lanea basatu zela, klasera ez bezala. Hori berak esan du! Segulakoa! Klasera joan zena, albistegietan dago, joan etzena, hemen txemi luzen eta oso pozi gainera. Jonan, zu klasera joango zinen eta informatibak aurkeztera ere, bai, 30 urte ete ben. Ba, gutxi gora bera, bai, hortik ibiliko dira, aztuta daukatu izasinitz. Bai, ez da? Bueno, aztuta ez, baina bai. Etengabe azten delako bat, ez da? Hori da, egunero azten. Oso polita gainera, ze aukera emango digu gaurkoak, ze gehiago ezagutzeko ere, afizioen artean, aipatu delako Jonanek, ez errez egitea, eta lagunekin egotea, besterik gabe. Bai, nintzeko hori da politena. Bai, ez da? Bueno, tartekare zerbait egiten dugu, baina lagunekin atiatzea eta ez errez egiteare ondo dago. Hainbeste gauza egite ditugu, ez da? Bitu, etortzen den publikoare oin gustora dago, ez erregin gabe. Txalo bero bat! Oso ondo! Zer pozik nagoen mutilek, etorri zaretelako eta animatu zaretelako. Ongi etorri, miluzera. Eskerrik asko. Etxeko danak, hau lujo bata, hartu lekue, asteragoaz! Izaro Gartxot, lehian hasiko gara. Lehiakorrak zari, Izaro, bazara lehiakorra? Ez. Bale. Fiskaba lasaia, ez da? Binot. Ondo, Gartxot? Ni askorez. Ondo. Bueno, hori esan egite dute, gero lehia hasitakoan. Ikusiko da. Hori ikusiko da. Sekretotxuek kontaten hasiko gara,
Izaro eta Karmele kuadrilek usarie. Bai. Maila biarrak biak, eta, bueno, adinkidiepe bai, eta... Bai, kuadrilla zue dago hor zain, aber, salgoan telebista. Nik uste parakizela zeinik irabaziko da bene, baina lasai. Eta Karmele badabilenik beren zereginek eta egiten, Izaro kuadrile moduan eta jarraitzen zoia? Zaliek eta basaria? Bai, jutega animatzera. Ez berak nahiko luken beste, baina jutega bexente. Bai. Oso ondo. Izaro Gartxot, herri kirolak zuen zatazteko. Nordu maira? Nordu maira? Bueno, sei kontzeptua agertuko die, herri kirolekin lotu beharrekoak. Ondo ikusi Izaro, zeinegaz hasi, errezen nahi gana, Gartxotilanak errezteko, lehi hasiko dugu. Hau Izaro, guazaren denpora. 720 kilo. Harria gehiagi, harri jasotzea. Ez? Zilindrikoa. Gartxot. Esan zu. Harri jasotzaia. Ondo, Gartxot. Astoa. Rontza. Bai? Bikain. Hiltzea. Txinga. Bale? Arma. Aizkora. Almitza. Txokatira. Ondo! Almitza segarekin lotu behar zen, baina demoraz kanpo bota dugu. Ezkarela bereziki fina hasi, 720 kiloko harririk oraindik inork ez zuelako altxa, ezta? Akaso hau, baina. Bai, ezta, ibiren batek tirako zuen oiz bai, baina jaso egiten da zilindrikoa, ondo, lotu duzu azkenean. Aizkora arma ere bada, hiltzea txingan egindako plaza bakoitzari ero izendatzeko erabiltzen den hitza da, eta astoa eta trontza lotu behar ziren enborra astoa izeneko tramankulu batean kokatzen delako. Bestalde, horixe 720 kilo sokatirarekin lotu behar genituen pixu handieneko proban, pixu hau batzen dutelako lehiakide guztiek, eta almitza eta sega jokoa sustatzeko elkartea almitza izeneko delako. Lau, sartu dira, 40 puntu bikote! Ondo! Karmeletan ere buruarekin baietz egiten animatzen. Bai, ondo? Hauek bazenek izkiten zuek, Ja zerbait. Denak ere ez igual, argi, kontuz. Bueno, Karmelen erea, jakina da Euskal Herri osuen moduen, Xabier eta Jonan ikusten informatzen zaretela, ezta? Bai. Nordu maira? Bai. Nere, hartu leku emezedez. Bueno, kontzeptuak beba izok alde batetik, eta edabide motarekin. Edabideak izango ditugu, gaurko aste pare honetan zegoentzat. Guazen eskak, denpora. Audimetroa. Audimetroa. Audioa. Ez? Posta. Bloga. Bai, Karmele, ederto. Podcasta. Audioa. Bai? Akreditazioa. Prentxaurrekoa. Kanpo konexioa. Twitter. Kontuz? Aria. Twitter. Bale? Kanpo konexioa. Albistegia. Bale? Audimetroa. Audientzia. Hau ba! Zoragarri! Oso ondo, Eta nabari da, Karmel eta Nerea biok ere oso ondo informatzen zaretela. Denak osatu ditugulako, ariak Twitterren egite dituelako jendeak. Gehiagitxo, augeran, ez da? Moda hori ere, zadeot guaze bizka dala zaitzera. Kanpo konexioak albistegi eta noski, podcasta audio formatua da. Audimetroa da, audientziak neurtzeko erabiltzen den aparatua. Naiz hemen importanteena den, audimetrorikorena da, ikusle baten begietara. Begiratzea. Ikusle baten maitasuna. Eskerrik asko denoi, baina audimetroak ere piztu noski. Akreditazioa prentxaurrekora joateko behar izaten da, eta posta blogeko argitalpen bakoitza da. Zoragarri, 60 puntu, taula guztia azatuta. Xabier Jonan! Bueno, zure klasekideen sekreturen bat, kontatzeko moduan zauz? Eraman izan genuen, autoz, bera, regelari amorratua da, Xabier Ormazabalek egiten zuen Bilbotik Leioarako bidea, aurikularra jantzi eta ezertxo ere esan gabe. Regean, trantzean sartuta, alaxe egiten zituen bideak. Hori edo telefonoa konektauta eta nire musika guztioni zabalduta. Partekatzen zuen, hori ere egia da. Salbuespena Izaro entzuteko, klaro. Por supuesto. Claro. Izaroren reggae versioen zain gaude, baina... Badago fiturin bat, Eta DJ lanetan be bai.
Xabi, zer da hau? Bai, nik Bad Sound System ezagutu nuen duela urte pilo bat, ezagutu nituen, laguna ditut, eta hasi nintzen bilinioa kolekzionatzen, eta gustoko dut, bai. DJ Sakos. Selecta Sakos. Selecta Sakos, barkatu. Ondo. Eskerrak Jonan dagoen hemen, dantza enpur bat egiteko bai, musika eta dantza egingo dugulako, nordu maira. Xabi. Nino. Xabi, hartu leku emesedez. Bueno, musika estilo ezberdinak alde batetik, Jonan, noiz sortu ziren, amarkadak. Dio. Zango dira, bestaldien. Hau mutilek, sortean musika zuentzat, denpora. Folka. Folk. Bota, Jonan. 20. Ez? Swinga. 50. Jakatx. Roka. 70. markadan. Kontu ziru akatxe? Reggaetoia. Reggaetoia. 80. markadan. Hau Jonan. Rapa. 70. Bai, Ondo. Ska. 60. bale. Bai. Eta roka. 50. markadan. Oso ondo. Folka. 40. markadan. Bai. Swinga. 20. Aupa! Eta selektak esku altxadu ospatzeko. Ja, bai, Jonanek nahi egin du. Bai, ez da? Nahi egin du. Ez, Tentsioa jartzeko. Ikuskizunaren alde, Bai. emoziaren alde. Argi geratu da, gustokoen duen estiloa reggaetoia dela. Bai. Asmatutako lehenbiziko hori izan delako, noski. Dantzaitea batez ere. Rapa 70. hamarkadan, New Yorkeko auzo latindar beltzetatik, ska 60. hamarkadan kokatu duzue, eta ondo kokatu, roka 50. estatu batuetan sortutakoa, reggaetoia ondo, Panama eta Puerto Ricon 80. hamarkadan, folka erresuma batuan 40. eta swinga zarrena kasu honetan, jazz musikatik zetorrena 20. Taula guztia zuek ere 60 puntu! Ikain! Eta ze gustora entzute ditugun gure lehiakideak kantuan, kontutan ere bai. Kasu honetan, Izaro eta Gartxot, isil-isilik, ezer esan gabe, imintzioen marrazkien bidez. Zelan banatzen da? Sosketa bidez edo aurretik ensaioren bat egin da? Bai, nik uste dut pixkaten saiatu dugule. Egonga pixkat. Ados, Bai. eta nola trebea hemen imintziokata? Gartxot. Nahi tokatu zait. Vale. Gartxot, hartu lekua beraz, ze esan dugu, gau proiektuan, kantuan ez ezik, dantzan ere ikusten dugula, jar dezagun dantzan orain Gartxot. Hortxe lau kontzeptuak. Erne, denbora. Ea ba. Abeslaria. Bai, Beyoncé. bai. Zoragarri! All the single ladies. Ni. Egan. Arnesa. Edan. Ez? Limoia. Limoizukua. Bai. Limonada. Bai. Bai! Amarrazen Gartxot. Kaja bat, etxe bat, pareta bat, frontoi bat. Bai. Eta lekua, frontoia, oso, no? Denbora dago, Berto. Gartxot? Gozatu, Borobil marrazen. bat. Plater bat. Kollara bat. Ez? Platera... Zer da hori? Izaro ondo hori da, A ber, plater bat, jateko, janaria. Hasi berriro Gartxot nahi bauzu. Edo Bateria bat, bateria bat. Bateria bat, Bateria oso, bat. Bikain! Musika notatxu bete da. Bai, baita ere. Bai, ze platerak egia, baterian platerak ere Vale, izaten direla, bai. beste itxura bat hartu dugu azeran. All the single ladies, sekulakoa. All the single Gartxot. ladies. Ze aldaka mugimenduak. Ikusi alde. Horrelako gehiago ikusi nahi ditugu, zalantzari gabe. Bikain. Izaro, bene-benetan, laranja zukubet edo limoi zukubet? Laranja zukubet. A ber, Oh! Ez. Zer da? Altzeko. gozaltzeko Claro. laranja hobeto, gero limoiana beste gauza batzutarako izaten da geixen bat. Ja, musikarako limoiak. Musikarako limoie. Edateko naranja. Agotza berotzeko eta pixka espabilatzeko bebai limoie. Propoleoa eta hori guztia. Propoleoa. eta- Zer da? Lau, 80 puntu! Bikain! Karmeletan erea! Bueno, gorputza astintzen eta plazan esan dugu aritzen zaretela eta indartxu aritu ere. Imintziokata? Txarrak. Biak? Txarrak. Kasu honetan zozketa izan da ordua, bueno. Inork ez du egina, ea nori egokitzen zaion. Nori Txarren egokitzen amen zaion? galditzea. Karmeleri oso, no? Karmele. Karmele. Ei, eta erakustaldi bat espero dugu, Zuen kasuan ere. Ai, Ez espero ezer. beldurrik bat ere gabe. Hortxe dago eta lau kontzeptuak. Denbora. Ja ba? Carmele Lucia. Ari jasotzeilea. Zoragarri? Bai.
lekua, ez plaza. Oso ondo, ez dakit. Bai, oso ondo, nerea, zer da? Bai, zu. Kambio, aldatu. Bai. Zu ikusi hori. Ea marrazten. Plaza. Zezen plaza. Ez. Arrautza. Aldatu egingo dugu. Ea beste marrazki bat. Txingak. Bale, Zoragarri, oso ondo. lagunek azkarri ikusten Bai, die, ez da. Beste Bai, zozer, Carmele? Carmelea? Carmele. Animo, Carmele. Izarok ere animatu egiten du. Zertan ari? Tableroa, jo, ez dakit. Ez dakit, Carmele. Bota! Ai! Aurkezle bat, zen eguraldi aurkezle bat. Eguraldiaren berri ematen ari zen. Da gero disko bat notatxu edo musika edo zala hierazteko. Ja. Baina ondo? Bai, baina zer den, deformazio profesionala, diskoa margoztuta. Zezen plaza! Txingak ere segituan, txingak! Hortan abarta, ja. Arri jasotzailea. Jasotzailea, hori bai. Ederto, binez kakau bazuek, 40 puntu! Ze polita, hauek normalean gerriz berata ez ditugulako ikusten gainera. Bueno, zuti bai, tartekata, baina oso formal eta imintzioka ikusi nahi zaituztegu. Nor ikusiko dugu imintzioka? Ba, ni. Jonan! Hau ba, Jonan! Fenomeno, oso ondo. Ikusiko dugu hemen Jonanek demora librean lagunekin eta zer egiten duen. Bai, orain pantalla handiekin eta agertzen die. Bai, agertzen dira. Bai, portada zutik egiten dugu. Bai, un euro. Orain ere bai. Ea hortxe kontzeptuak. Denbora, Jonan. Isilik, Ba, ez bada. Apa, Jonan. Nola iten dago. Isilik, Oso ondo? Gimnasioa, pesak, ariketa, kirola, Bota, Xabier, ondo aritzara. korrika, pentatrodoia, herri kirolak, Venga, bero. dominadak, crossfit. Crossfit, oso ondo! Aupa. Apa, Jonan. Maskari. Marrazteko da? Marrazki. Marrazkia, bale, bai. Ze ote da, Xabier. Maskarilla, Eza. musukoa, Musukoa! Bai. Oso ondo. Hostia, eskau. Ia formale, marrazkia marraztu, Sakatu, oso ondo. Hau marrazteko da. telebista, musika, Jonan. kortxeak, Oso ondo, bai. solklabea, Ai, solen klabea oso ondo! Hostia. Nondik ikusi du hori? Eta azkena? Parkatu $1 bat, telebista, aurkezlea, Jorana Paulasa, Ez dago denbora askodik? mikrofonoa, patika, YouTuberra, ez kara iritsi. Bai. Baina, Tu berra, eskau. Egia da normalean youtuberrek beste ritmo bat ere izaten dutela, ez da? Hau izan da youtuber bat oso pausatua. Jonan, kontuz, ondo legoke, itxaron, solen klabean gauz. Jostain nola dan, baki zein da, baina lehenengo pista eman dio, bueno, solfeoko zerbait bazala. Solfeo ikastolan bez, orduen. Ez, Claro. ez. Pentagrama bat, eta hortik, Pero tiraka. joantza batzuk bigarrenak, ez? Ese bat, ez dakit nola Ez dakit, asmatu ez dakit. duen. nik musika ikasi nuen baita ere, Piano jolea. egia da. Javier, Baina egia bai da. hori etzan solen. Ez, baina lehenbizi kortxeak ikusi ditut, eta ondoren, banekin musikaren inguruan zela, eta hor gara bat hori ikusteakoan, Regelariek horrela marrazte dute, solen Ea. gintza. Ja. Bai, jakizu. Ja, gu ornelakoak gara. 60 puntu! Zoragarri! Izan eta bartxot, gure 3. proba, hemen puntu asko biltzen die. Eta orduen komeni dinot, ganoraztet egitea, izaro bazara berbak zaintzen dituena. Bizitzan, musikan, Bai. letra errak, bai. Berbekin jolas egin aukeratu. Gartxot, beste horren beste? Bai. Berba bat Esango nuke edo hori dala bestie. nere zea gustokona musikal zati. Indargunetako bat. Bai, indargunetako bai. Ba, hitz eskutuak. Nordu maira. Ni berriz. Txot. Bale, garrantzitsua izango da banaka. Ai. Dotea, zapaldu barik. Orain ikusiko dugu zenbat zaintza dituzuen hitzak. Zorte hon, bikote, denpora. Idatzi, Esan, lekua, kuadernoa, egunkariak, prentsa, idatzi, aldizkaria, non, paperean, paso,
Antzokia. Antzestu. Ni. Abeslaria. Duelez. Bilbo. Ailaso. Bilbo. Donosti. Antzokia. Victoria Eugenia. Bilbon. Arriaga. Vale? Paso. Kotxea. Autoa. Non. Aparkatu. Lekua. Garajea. Beste bat. Parkina. Euskeraz. Aparkalekua. Bai? No! Baina... Zerreza, Urduri ginen, Eta urduritasun horrek momentu magikoak oparitza ditu Gartxotek. Ni eta Izarok, paiazoa, Zapolita. Zapolita eta oso fina geratu zaigu hori. Arriagan kontzertua ematekoa zarelako. Duela hilabete batzuk jo nuen. Vale, ni, bueno, jende gehiago ere uste pasa dela Arriagan zokitik. Baina ondo dago, 40 puntu. Hola, ba, Arriaga. Nire antzokia. Neskak, Carmele Nerea, hitz eskutua. Hau prestatuta zio zelan? Ez, abenturera gatoz, ederto. Nordu maira? Bai, ni barriro. Hartu leku mesedez, Carmele. Bueno, ondo ikusi, ia zelan adierazi, eta aurrera egiteko aukera, Txanda pasa egiteko aukera eta askatu ezkero. Guazen neskak, denpara. Paso. Tokia. Hau, Lanerako. enpresa, Badago. lantokia, Lantokian. pertsonak, Ofizinistak. administratiboak. Tokia. Ostras. Euskeraz. Bai, Paso. bi batera, beste bat. Paso, bai. Txikia. Handia, Kuadernoa. folioa, Idazteko. libreta, Bai! Paso. Jonan. aramburu, Aurkeztu. Polita, Carmelek bere bihotzeko aurkezlea aipatu delako. Jonan. Xabier esan izan malu, nereak ikusiko zuken, akaso. Falta egun besteak beste autotunea ere. Ba, Ez da, oraindik herri kiroletara ez da iritsi, autotunea. Ondo legoke, jasotzen ari zaren bitartean, horrela efektu batzuk eta, libreta, larri, baina sartu da, bulegoan ere nora ezean ibili gara, bulegoa, falta egun. Azkenean, aizue, bat, zuzen erantzun da, 20 puntu! No dago! Xabier eta Jonan, berbak esaten gabiltzena, Xabier Jonan ze garrantzitsue gure lanien bebai, zuek kontakizun egiterakuen bebai, ezta? Berba bat edo beste bat aldatzen dalako hemen kontua. 5 minutu pasa ditzakegu hitz baten bila, zuk ere ongi dakizu. Zalantza barik, eta Bai. informatzeko, ez beldurtzeko, informazio zuzen emoteko. Ondo, zelan egin duzu, banaketa hau? Ni joan naiz. Erto, Xabier. badu Xabier. Eta arrastuek emoteko prest, sol klabean, guazen, denpara. Paso. Entzuteko? Belarriak. Bai, Paso. Jaioterria? Urretxu. Nirea? Irun. Hora, barri. Izarok? Abeslari. Bete? Kontzertua. Donostian? Donostian nune hontzan. Antzokia. Ziklismoarentzat? Belodromoa. Bikain. Goizetan? Errepikatu? Goizetan? Kafesnea. Osaldu. Eskaleta? Bi jarraian. jakina inuke gehiago horri. Bai, polita proba honek ematen duelako pixka sekretuak eta jakiteko izaki hori. Bilerak egite dituztelako kafesne baten bueltan, antza? Ez, pentsa, Goizean, Baina kafesneri gabe, sekularez. sekula ez. Kafesneri gabe bilerarik Ez, ez ez, dago. ez, ez. Lanera sartu eta lehenbiziko gauza bileratxo bat, ezta? Ez lehenengo lana kafea hartu. Aurrena kafesnea. Gero Gero bilera, geroko. gero bilera. Nor egoten da bileran adiago? Xabier edo Jonan? Jonan. Bai, klasean ikusitako batik, Xabier ere goizetan. Bueno, nien hitz joate mañana. 60 puntu, oso ondo. Ia markagailuak nola dauden, lehenengo fase amaitzeko tribuaren berbak bakarrik geratzen direlako. 160 puntu Izarok eta Gartxotek. Carmelek eta Nereak 120 puntu. Xabi Jonan 180 puntu. Hora, Garri.
Bale, ez dago ezer erabakita. Izaro zer irakurtzen zabiltz, momentu honetan? Baina zebez. Ez ebez. Ez, amaitu neban panza de burra. Oso gomendagarri zen norbaitek irakurri gara. Gartxo bat, zer irakurtzen? Oentxe bertan ere ez nabil ezer irakurtzen, baina blogak eta interneten, artikulok. Gomendatzen ezakez zure liburua. Bai, oia gehiegitan irakurri baina... Ondo, zuentzat azteko, guztientzat, baina Izarok eta Gartxotek hasiko duten ez panela, aurbesoetakoa. Hementsa daukatu nahi Iturriaga eta Alex Sanbiren, komikia ikastoren elkarteak kaleratuta. Komikia irakurtzen egon gara, komikitik. Osatuko ditugu, lehenengo taulako berbak. Ai. Zorton izan ondo ikusi, Bai. Denpora. Zuk topera tira eta ni begira. Tooperatibista? Mugarik gabeko maitasunaren alde dagoena. Neoliberalista. Norbanako aske zoriontsu ignorantea. Jankia. Zuk topera tira eta ni begira. Tooperatibista, Mugarik gabeko maitasunaren alde dagoena. neoliberalista, Norbanako aske zoriontsu ignorantea. sozialdemokrata, Karmele? Zuk topera tira eta ni begira. Tooperatibista, Mugarik gabeko maitasunaren alde dagoena. neoliberalista, Norbanako aske zoriontsu ignorantea. Nazia! Nazia, gau, beti ere komikiko testu ingurutik eta ateratako hitza dira, bestelako esan nahi bat ere badutelako. Azkenean, Karmelek errebotean 2 zuzen emanda, 20 puntu! Eta bigarren paneleko berbak, neskak, zeueken hasi be bai. Zer, Karmele? Nerviosa. Urduritasun horiek. Ze, Karmele? Nahikoa esan du, irribarre batekin nahikoa esan du. Guazen, badator bigarren taula, denpora. Belarrondokoa Busturi aldean. mostatxakoa, Lehortea. zikatea, Odeien arteko argiunea bastanen. gezna, Belarrondokoa Busturi aldean. Mostatxakoa, Lehortea. xikatea, Odeien arteko argiunea bastanen. gortxinga, Lauazka laboinetan. ziortzilua, Javier? Belarrondokoa Busturi aldean. Mostatxakoa, Lehortea. xikatea, Odeien arteko argiunea bastanen. gortxinga, Lauazka laboinetan. katuka. Mezua Lapurdin. Gezna! Eta ze polita, erantzunak albistegietako aurkezle baten agotxean entzutea. Bai, katuka. Zuzena, urrengoa, nahi duzunean. Oso ondo, Lau, zuzen emanda, 40 puntu! Ikain. Eta hirugarren taula be, Xabi, zeuk abiatu, ia non amaitzen dugun, ia usteko gai garen. Prest? Ai, Denpora. Koipea bildu. ubela, Koipea bildu, Jonan. Zirina. Zaro? Izaro, koipea bildu. Gizendu. Herrieta egin, Bermeon. Garra atera. Gerrikoa, Ondarroan. Xera. Koipea bildu. gizendu, Herrieta egin, Bermeon. garra atera, Gerrikoa, Ondarroan. ubela, Lastana, Fereka. xera, Ipurtarina, Bizkaian. zirina, Arrokeria iparraldean. burujopea, Unea garaia. tenorea. Hau! Sekulakoa! Erakustaldia eta segundu gutxiren faltan, Gartxotek taula guztia osatuta 100 puntu! Markagailu da konela geratu zaizkigu, erakustaldia Gartxotek eta Izarok 260 puntu, 140 puntu Karmelek eta Nerea, Xavier Jonan, 220 puntu, oso ondo! Eta Karmeletan Nerea, etorri indartxu etorri girela, eta gertu ibili gara, baina azken segundotako kontua da, bukatu da, miluzeko abenturatxo hau, zer moduzko plaza izan da, Karmele? polite, beste esperientzia bat. Beste esperientzia bat, baina baieztatu, konfirmatuko duzulen esandakoa, beste plazetara lasaiago joaten zarara, ona baino? Bai, gero lasaitxuna, beste plazetan be bai. Orduan ez dakiz.
Jo, ba, egiten duzuena ikusita, batek esango luke. Zailagoa dela hura, ezta? Ikaragarria delako, besteak beste, esate baterako pentatloian eta ematen duzuen ikuskizun hori. Jasotzen duzue gainera publikoaren berotasuna, bazaudete gainera, publikoa anitz egiten eta handi egiten eta jende gazti erakartzen eta emakumeek erakartzen bebai kirolera, ze lan egiten nahi zedeten, Karmeletan Nerea, eskerrik asko danon izenien, eta eskerrik asko biluzera zuzien. Eskerrik asko. Ze gustora eta ze pozik ari garen. Gure lehiakideen atik batetik, gero gabona direlako. Bai. Eta gabonak jai zoriontsua dira. Gustatu ala ez, zoriontsu egon beharra dago. Ez, egia da, zaleak zarete? Ni bai. Gabon zaleak? Ni bai. Kartxotek dio. Hainbeste ez, eurila eta hotza eta... Faltsutasuna eta hori guztia. Turroia. Baina badakizu ospatzen zuk ere. Noski, Xabierrek eta Jonanek beste hainbeste. Noski, bai ez da? Bai. Gabon kantak beharrean reggae musika jartzen du Sako Selectak etxean? Badaude Gabon kanetako reggae bersioak, noski. Beti badago aitzakia. Berzio asko dago. Beti badago aitzakia. Kontua da esan dakoa, pozik gabiltzala, oparia direlako, senitartekoekin gabiltzalako, oporra behitugulako. Deno gabiltzala... Bizdiratxu dagoelako ondana. Bizdiratxu, begia txiribitak egiten. Bueno, hori izan daiteke adieretako bat. Erabiltzen duzu, txiribitak begietan. Ez gehiagia, kaso. Bueno, asko direlako poza adierazteko esamoldeak. Pozez zoratzen gaudela adierazteko esamoldeak. Esamolde horiek guztiak bildu nahi ditugu, eta hau da aste honetako erronka. Poza adierazteko ze esamolde erabiltzen duzuzuk. Partekatu gurekin, eta erabiliko dugu saioan, gero? Ondo, bialdu, eta guk jaso, eta gure lehiakidentzat gordeko ditugu. Ja. Txiribitak, tximeletak, danatarik, ez da? Zero gartxot, bueno, ez moduz, jazta, aurrera eginda. Super gustora, Gustado, Erto, bigarren fasera sailkatutako bi supertaldeak hauek, zerotik hasiko gara. Eta puntuak pilatzen hasteko, definizioak. Noski, aritu zarete, entziklopediari bueltakata. Ez hori ez. Betikoa, ez da, egunerokoa. Pixka praktika guen Hori unartzu da, baino. errutina aldatu gabe. Etxetik, ikusi zuek beti... Oso aritzen zarete, txalo ero bat, oso ondo, hor Solita, eskerrik asko, punturik ez tomaten, horrek, Puntuak pilatu behar dira orain, lehenbiziko definizioa Izarorentzat, bigarren agartxotentzat, horrela ez, saltoka, guazen biok prest, denbora. Kanta bat ezagutzera emateko egiten den bideoa. Bideoklipa. Bai, laguntaldeari deitzen diogun modua. Kuadrilla. Kuadrilla. Janari ez mintzatuz, bereziki gatz gehiegi duena. Gazia. Ondo, kontzertuen amaieran ikusleek askotan oihukatzen dutena. Beste bat. Beste bat. Laboaren abestian, baga, biga, iga, eta gero, datorren hitza. Laga. Laga. Laga ondartza kokatzen den udalerria. Hortxe? Ibarrangelu. Ibarrangelu, bai. Kolpe baten onomatopeia. Zast. Zart. Zart, hori bai. Telebistako berri emaileek askotan eskuetan izaten duten tresna. Berri emaileek eskuetan, Gartxot? Probatu? Ez dakit. Zeut ezagutzen duzula Zube bai, hitza, Mikrofonoa. Bai, oso ondo. Norbaitek inork ezagutu ez ezan jartzen duen jantzi multzoa. Mozorroa. Mozorroa, oso ondo. Musikarien arteko elkarlana. Maitasuna. Ez, baina Gartxotek ez ditu kolaborazioak egiten, berak maitasuna ematen. Claro, hori da. Ondo, kolaborazio bikaina hau bai, Bederatzi, 80 puntu! Eta Amaral. Oi, Amaral, claro. zema maitasun, nor. Urrengo bideoklipe Amaral egaz hausena deitxu neuribe. Agertzeko, ez da? Bai. Holan, Zeo zer la egiteko. rosas bixo. Holan egiteko, zer egiteko. Ja, grabatzeko bogoaz. Ez que bagauz, prestauz. Xabier eta Jonan, esan dugu lehera, ze importantea hitzak zuzen esatea, ondo neurtzea dena, definizioetan onak behar zenukete. Ikusiko dugu, ez da presioa gartzea aldera, Bai, bada. Xabier eta Jonan, txandaka, ados, biok prest, guazen denbora. Eskakeitan taldeak agur esateko egingo duena. Bira. Bai, laranjaren antzekoa, baina horia eta garratzagoa dena. Limoia. Limoia, oso ondo. Pentatloi bat irabazita lortzen dena. Saria. Saria, oso ondo. Kilimen onomatopeia. Kilimek baute onomatopeia bat. Nene, bat. Jonan? Paso. Ezin da paso egin. Ez dakit. Bada... Kili, hori zen. Zuzeneko musika emanaldi bat aldez aurretik grabaturiko soinuarekin eskaintzea. Playbacka, ondo. Artista edo kirolari baten alderdi profesionalaz arduratzen den pertsona.
managerra. Vale. Kain, albistegietan zein miluzen edukia sortzen duen langile taldea, Erredakzioa. zura eta akidekoak ebakitzeko erabiltzen den lanabesa. Aizkora. Kain, erromerian jendeak dantzan mugitzen duena, Gerria? Gerria. Noiz mugitu zen duen gerria azten aldiz, Xavier? Ez da goratu, jaiak asteburutan izaten dira, Claro, eta nik jai claro, ez aitzaki dut izaten izan, asteburutan. Eta jaian egon ezkero? Bez, igual... ez, honek dance jolata Bai, dantzatuko du, Gerria eta aldakak eta bera gota. Bai, Jonan, Nire kasu ni naiz beste tipo batekoa. Jonan da bere manaierra. Mugitu gerria da. Zazpi, 70 oso ondo! Hieroglifikoak. Izero eta gartxot. Izerditan, edo zer? Dinot, leia gogorra ari da Ni izaten. hasi nazi zerditan, izerdi hotz raro horrekin. Ahí Ja está. noie baretzen, ja eskuak Hobeto. berotu jatazia. Orain arte izan dalako jaja, baina orain irabazi nahi diezue. Bai, Albokuei, bai. Batez berrepikatzeko. Ondo. No. Bale. Aurreratzen ari garalako kontuak, baina hemen bikote honena berriz ikusiko dugu. Aste honetan, orduen, bueno, alegindu beharko. Izan gartxot, lehenengo hieroglifikoa dator, guazten denpora. Bat biru. Tren... Ez? Trena ez, zer da? Metronomoa. Bai! Guau! Ale! Trena ez, metroa. Metro, Cervantesek nomo, esango luke, nomoa. Metronomoa. Ondo. Ona egartxot. Gero Gustan zaio. Igual, ez zara hain Igual ez metronomo da zalea zu. metronomo. Egia esan ez. Ez ez da? Ez. Azkeago. Imar izan dugu, praktikatzeko eta baino. Artxotik gehiago maitasuna. Bai, Metronomoa eta eran- kolaborazioa. Bai, ez da, hori da. Erto, batetik bat. Ia bigarrena, denpora. Nor joango da monaren etxera? Txano gorritxu. Garitxu. Bai, Gorritxu, bai. bai, esan, ikara. Kontaz pare. Txano eta Gorritxu. gorritxu. Ondo, Ikustu? Txano gorritxu? No, bera agertzen zen ez pixka lotxa mandi. Bai, Ez pixka, da bai. asmatuko, ez da? Be aldeako, alako berzio berezi batzuk eta egiten zenituelako Bai. txano berezi horrekin, azalpenik sekula ez dugu izan, ez du beharrik, Ez du behar, ez. txano bat. Txano bat, bai, Zergatik bere ez? garaian taldekide batzuk erregalatutako eta ez du bueltatu eta Bai, ez da? egin genuen. Oin Goazen etxean erabiltzera, akar. oso polita. Bai. Oso ondo. Bai, hirugarren hieroglifikoa, denpora. Durangaldean dago, Zer da hori goiku, Grada ez da. Armaia, maia. Armaia bai. Maia Maia bia. Epa! Ja. Armaia, arrezten nuen behar. Maia, gabi, mailabia. Ze polita, mailabia izaro. Bai. Mezu bat bidali nahi diezue herrikidei edo? Bai, nire maila beitarrei. Ai, maite dizuala. Eta urrengo diskoari izen hori jarri nahi izatera edo, hieroglifikoa portada modura ere erabilizen dezake. Bale, eskerrik asko. Ze dago. Detalle Eta bat. puntuak ere bai, 90 puntu denera! Hieroglifikoak. Xabi, Jonan. Zemoz, egiteko gogoz bai. Bai, Asmatzeko, baina gauzak ikusita oso zail ikusi. Bai, egingo dugu. Zarotzerik gabe. Venga, lehenengo hieroglifikoa, guazen, denpora. Oso modernoa da. Nor da? La, Bai, pla, bada erantzunen zati? lartoar, platoa. Arken. Bale, bale, Plato. Xabi, bai. Albert Pla, artoari akenduta, toa, platoa. Nahi gabe asmatu dut. Asmatu dut eta nez konturature. Bai, egia, ze jarraitu egin platoa eta zuzen azten ja. Ondo, ondo. Baina oso modernoa platoa. Zer moduz moldatzen zari, Plato moderno handi horretan? Ondo. Ondo. Oso ondo. Baina ikusgarritasun handiago dauka, eta ez da ize, erotu iten gaitu edo pixia, baina bueno. Baina ondo. Claro, Begiratu, orain arte antzago. entzun gabeko gauza batzuk ere zehanka polita dituzuen, horrelakoak igual esate dizuete. Zapata distiratxu. Ze zapatak. Zapatak garbitu gabe dauzkatzu. Horrelakoak. Hori da. Ondo. Bigarren hieroglifikoa denpora. Albistegi guztiek dute. Zer da? Goikoan. Sin bat, ez? Bai? Sin... Ene kenduta si... Nor da? Sintonia. Bai, bale. Tonikante. Sin txartel hori hemen gaitxik aldatu. Sin, Toni, kanto. Sintonia. Ondo.
nik hitzak eta Jonanek Osatu, pistak. ezta? Batek osagaiak egon eta besteak errezeta prestatu. Ondo ari zarete, apal hasi duzu, baina. Espero baino betu. Ze sintonia polita hori. Eta gerrara bat. Zalo hori azkenik! Oso ondo zuen. Bai, pam, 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 pam. Guri politxa. Izaro eta Gartxot nahiko bazen dute. Elkarri maitasuna eman eta guri sintonia berri bat egin. No legoke, Opa. Bale, babitik bi. Venga, hirugarrena, denpara. Zer dio abestiak? Yolanda. Bale, oso ondo. Jonan, apaulaza. Ene, elegaitxek aldatuta, Jolan, Durangoko azoka da, Yolanda, eternamente Yolanda, Pablo Milanés, bai, eternamente Pablo Milanés, ederto? Hori da, zendu berria, Jonan da, hori ere, beste kantu bat izan litekelako. Artistak, eroglifikoetan. Xabier batez ere, oso ondo, 81 puntu! Eta argi, ze Izarok esan du lehen hasi naiz izerritan, oraina pixka bat baretu naiz, izerria, nik botatzen dut asko hemen proba honetan, etxetik ere nabarituko zenuten ez. Esaldi bihurriak datuzelako? Normala da, Ni Bai, ezta? puntu hau heltzen da nien deskonekta egiten dut. Bai, orain ezin da alakorik egin, orain egin barra guazu, konektatu, eta oso fuerte gainera, lehenbizikoa antolatzera guazeta. Itxaron, nahi izatera Izaro da. Nahi zun alzo egin, nahi bazu, nekatzen masa jesarri. Hori bai. Eta mai azpizen Noski, famatuekin egin dugu zaio bat, nabaritu da, hila, famatuak zaretela. Hori, miluzen nahi dago nahi txar. Ja, orain arte ez dutela esan, mesedez, ura nahi dut edo, ekarri martini bat edo, zabitzarte oso apal, La rosa zuri batzuk. Bai, ez da, txaperinoan eta Claro. oso apal. Ikusiko dugu orain esaldi bihurriekin. Ai. Biok prest? Bazen, Debora. Askotan, Ez? betetako, Ez? pintxo askotan, Ez, pintxo... eta pote, Pintxo pote. edo, Ez, pintxo pote askotan, aragiz, edo, gaztaz, beteta jan hoi da. Betetakoa jan hoi da, oso ondo? Vale. Barri? Gartxot nahi bazu zeupe deskantza, Bai. Piskatatu zaitzen genuen, elkarri ez oztopatzeko eta... Ondo. Zora barri? Zaindu Nahi bazu ditzagun, nekatute bazauz lasai, zaindu ditzagun bokalak orain. Bokalak. Osatzeko esaldi hau. Guazen, denbora. Bijak, Ez da aurretik bokal bat? objektu, Objektu. hankadun, Ez da an, eunka, ez da Oikoena. Objektu Honekin. Honekin. Alko. aliketa, Aliketa. Aliketa gehien. bla, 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 bla. bla. Iliaski ere oso ondo, Ez, dinot. Bai, lagundu. Oso harindu, Bai, A ber, hemen harindu, lagune garenak eta Bai, lagundu, ez ez? Claro, Hombre. estan ari gara. Bai, normalean lehiakidekin ez daukagu alako kupidarik eta gaur bai. Gaur bai. Gaur desberdina da. Venga. Hirugarrena? Ea ba, antola dezagun. Denbora. Prestatzen. Albondigak. Albondigak. Prestatzen. Dituzunean. Eskuartean. Eskuartean. Egiten. Egin. Hoi. Duzuna da. Duzuna. Duzuna. Vale. Vale? Bola. Oso ondo. Txote. Sukaldarite. Bai? Sukaldarixek ni bai. Ni ez. Egixe da, aspaldi ez dutela sukaldatzen, baina banaz. Espezialitatea, Izaro? Lentejak. Bai, Gainera botatzen dira limoi pixka bat. Oso goxoak. Ez, limoia ez. Limoi barik. Limoi barik. Limoi barik. Ja, ez baina baduelako limoia oroar horrela oso Bai, presente botalda. egunerokoan. Nik ez. Albondigak egiten badakizu? Bai. Hau, limoizkoak oso onak. Broma da. Jo. Bai, ze ondo? Oso? Taper baten edo urrengoen edo. Noski. Venga, karikatu probatzeko. Fenomeno, zora garri. Taper batean orain bokalak gara ditugu, Ai, badatoz eta errebiok. Denbora. Arri jasotzen. Arri jasotzen. Esaten. Saiatzen. Saioetan. Saioetan bai, erabiltzen oso den arri mota ere bada. Arri mota ere bada, bikain. Gartxot, Izaro eta Iaski, oso no. Ez, bai, za asko da, eta asko zara, bi bokal, eta nastu. Claro, a ver. Asko zobeto dena esatea eta listo. Hori da. Saioetan da, 3 bokal. Osa, beste bi Pentsa. bokal. Bai, ja nahasten zara. gehitxozen. Ondo, 3 arrasto, 80. Izaro Gartxot. Iaz matzen dugu. Pintxopote askotan aragiz edo gaztaz betetakoa janoi da,
albondigak prestatzen dituzunean eskuartean egin ohi duzuna da, harri jasotze saioetan erabiltzen den harri mota ere bada. Zer da? Bola, uste. Bola. Ikus dezagun? Bola! Komodina! Ikain! Ze honak, Aragi gazta bolak. Polin. Zora garriak. Aragi edo gazta? Bola. Aragia. Dipe bai, Pikante pizka batekin. Bai, ezta? ondo. Zora garri. Puntu asko eta komodina ere bai, Xabier eta Jonan. Ez hemen iseri jarri, iaski, gurekin batea. Baina gu oso konektatuta gauz. Bitan lagundu ez, Esan beharrik gabeia, iritsiko zaizue laguntza hori. Bai. Ea iristen den, badatoz eta esaldiak, Kobertura lehenbiziko gutxiago. antolatzera, ados? Ados. Prest? Demora. Belarririk, Ez. begirik, Ez. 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 Gauzak, Ez. Ez. ikusteko. Ez. Ah, ez Ez. da, Ez. Du. ez du belarririk, Ez ez du- begirik. Ez du begirik, ez belarririk. Ez da Ez da belarririk. Ez da belarririk. Hala ere entzuteko gai da. Eta ala ere gauzak, Eta lare gai da. saiatu gara, baina dena irakurtzea ere ez da kontua. Saiatu gara lauten, Hala ere ez azten dienak oso zailak. Bai, zaila dira. Bai. Begira, urrengoa... Redakzioko lankideak gupidarik, ez, Bai. Zuekin, Bueno, badakizu esaldi bihurriak eta idazten aritzen dela Garbiñe Bihurrin, gure lankidea, berak idatzi ditu. Urrengo esaldia Zorrotzegia gaur, oso. Justua da aldi berean, Ja, bai, Garbiñe, alakoa zorrotzegia da. gaur. Justua Garbine bihurrun da, ez bihurrin. Ba, bueno, haure bai, bere modura. Urrengoa ez da ez hitzarekin hasten, hortxe pista bat. Hortik aurrerakoak, zuek osatu bokalak, depora. handik, Handiko, Handiak, handiak, Handiak. txokoak, ez da Txikiak. txokoak, handiak, txikiak, ertainak, ertainak, ere, Era. era guztietako, era guztietako ak, Aurki? aurki aurki daitezke, ditzakezu, ditzakezu, zure zure, beharrean arabera. Bai! Guau! Nola? Segulakoa, Oso ondo. Boa, ikain. Albistegietan ere igual jarri, ilaski ondoan horrela zibatzen titularrak eta hau horrela zan, eta bestea. Ez dute beharrain Ez dute beharrik, profesionalak ez dute dira. beharrik, bai. Hain profesionalak dira. Hau ere antolatzera. Eta hemen ere ezezkorik ez dago. Ados. Gaztea ba, Goazen, Debora. almena, Ez, zoriontsuak, ez. hiltzatu. Une zoriontsuak hiltzatuta, Ez. Une zoriontsuak? Betiko hiltzatzeko due Hiltzatuta. usteko due Du almena. Almena du. Almena du, hori bai. Bai! Ondo? Fronterrean normalean hitzak ordenatuta datoz. Bai, ez da. Bueno, han ere Beti ez, esaldi bihurri batzuk etorriko dira. Eta zer egiten da? Esaldi bihurri batzuk etortzen dira. Bai, Eta Jonan horrelakoetan zer egiten du batek? Aldara. Ilaskiri deitu, ez da? Ilaski! Lagundu, mesedez. Zapatak erakutsi. Bai, ez da. Hori da, nire zapatak. Beitu, garbi daude. Atentzioa desbideratu. Beti hau Akaso zer. bokalak ere falta izaten dira pronterrean? Bai. Bai. Esaldi honetan ere bai. Euro. Eta koma. Rebatuta zaudete. Rebatuta zaudete, beraz aprobetxatu. Sinetsi zuengan. Laugarrena. Denbora. Kiroldegiak, Kiroldegiko kiroldegiko, Bazkide, bazkidea. ez, Ez. zen, arren, Ez, aurretik bokala, ez. ez izan arren, Arren. Gaur egunekoak? gaur egunekoak bat darama, Ez, beti. beti darama, Darama. Aldean. Aldean txartela. A ber, Sentitzen nahi zikin. Ez. Ero etxera joan da dutxatu egin barra. gaur egun. Gartxotek barra eskatu du gartxotek. Iaski zen makarra. Osa ondo, iru. Guau, txalo bedo bat. Eta... Xabi Jonan, handiak, txikiak, ertainak, era guztietakoak aurki ditzakezu zure beharren arabera, une zoriontsuak betiko hiltzatuta usteko almena du, kiroldegiko bazkide ez izan arren, gaur egunekoak beti darama aldean txartela. Bota rasketak. argazkia zerbait esategatik ez dakit. Argazkia. Ez dakit, egazkina esango nuke. Egazkina. Venga, ba. Argazkia edo egazkina? Venga, egazei. Argazkina, ikus dezagun? Bideokamera zen. Bideomakina. Bueno, komodinik ez? Está pasaten ez, Estima. Komodinik ez? Ez, baina puntua bai, eta Bai. sokatira interesgarri datorre. Entzun arretaz, Izarok eta Gartxotek 270 puntuta komodina. Xabierrek eta Jonanek 250 puntu. Nizera biharri ondo hile, hau... Bai, ez da. Hau... Eskuina datoz listoen galderak.
Bai. Bai. Eta zuek zer zarete ba? Hortxe. Sasi listo. Sí, listo, bueno. Bai. Adi danok etxien, sokatirera goaz. Xabi, Jonan, zauekin hasiko gara. Erantzuteko prest? Ba, guazen denbora. Zein Nobel sariren lana itzuli zuen Gartxotek? Baterez. Bob Dylan. Zenbatgarren zelai gisa da ezaguna Karmele Gisasola, herri kirolen munduan. Zelai Bigarrena. 3. Bizkaiko zein herritako txupina bota du Karmele Gisasolak? Maiabia. Bai. Bueno, hasi gara. Zuzen erantzun dugu 3. Durako puntu batzuk galdutaia. Momentu honetan markagailua iraulita dago, baina denbora asko. Falta da oraindik ere, sokatira. Izaro Gartxot, eutxi puntuei, Izaro Gartxot, zegoen txanda, denbora. Noiz aurkezten dituzte Jonan Apa Olasak eta Xabier Ormazabalek ETB-ko albistegiak? Asteburun. Asteburuan? Xabier Jonan, denbora. Zein irrati katetan kantatzen zituen bertsioak astero Gartxotek? Gaztean. Bai. Polita. Elkarren obra zautzen dute. Por bat. Ez dena ere, Bob Dylanena ez. Baina gainotzekoak bai. 90 segundo. Eta aldea oraindik ere nabarmen markagailotan. Izaro Gartxot bada ez da. Komo baina ere, hortxe daukazu, Denbora bikote. Urretxutik zein hiritara joan zen bizitzera 14 urterekin Jonan Apa Olasa? Bilbora. Madrilera. Ze kiroletan aritu zen urte luzez Nerea Arruti herri kiroletan jardun aurretik? Ez dakit harri jasotzen, ez dakit. Ota? Saskibaloian. Judoan, ze motako energia sortzen du uraren mugimenduak? Komodin. Hidraulikoa. Hemen kale edo bale egin behar da erantzun. Eta geratu gara hor, harri jaso, eskubaloia. Jarri zuen. Hori ere egia da. Baina ni hemen hau, eta zu hor. Eta komodina ja ez dago inonan, ze erabili dugu. Eta ondo erabili ere, ze aurre hartu digute, Xabik eta Jonanek. Baina puntuei eutxe egin behar noski. Animo mutilak. Xabi Jonan, denbora. Zenbat lanek osatzen dute Izaroren diskografia? 4. 5. Abenturako zein telebista saiotan parte hartu zuen Nerea Arrutik? El Muga. El Conquistador del Fin del Mundo. Amerikako estatu batuetako zein hiritan ospatzen da Euskal Jaialdi garrantzitsuena? Goizi. Osondo. Ondo, Ni lautza torrenez. ja, 59 puntu ere joan zaizkigula. Baina parekatuago daude orain kontuak, 80 puntuko aldearekin. 52 segundo aurretik. Izaro Gartxot, animo. Guazen, albistegiak aurkeztu aurretik ETB bateko zein saiotan aritu zen Xabier Ormazabal? ETB Kultura. Egunon Euskadi, zein herri kiroletan aritzen zen Karmele Gisasolaren amona etxean? Harri jasotzen. Osondo. Kuadrilako izatearen abantailak, ez da? Datu hori bagen eukan eta. Gogon izan bizi erantzun behar dagoela, Bai. La puntuak gehiago joaten dira bestaldera. Oso parekatuta kontuak. Xabier eta Jonan, eutxi. Guazen denbora. Zer ospatuko du Izaro Andresek abenduaren 31an? Urte betetzea. Osondo. Izaro Gartxot, zeuen txanda? Denbora, egunean zenbatetan ematen du ETB batek gaur egun albistegia? 2. Osondo. Xabi Jonan, denbora, bukatu esera zaharra, askoren mina, zoroen Grina. atsegina. Zer egin behar romenta bizitza honetan liburu bat idatzi, ume bat izan eta? Zu eitz bat landatu. Osondo. Ideal. Zenbat egin dituzue, horietatik? Bi bai. Xabi, izinik. Liburua. Nintzan lehenbizikoa. Liburu bat idatzi. Liburu bat. Baterez. Bueno, bizitza asko dago horretik ere aurretik. Denbora ez gehiegi, 15 segundo. Puntu aldea handia Izaro Gartxot eutxi, Bikote denbora, gorputzeko zein ataletan sor daiteke glaukoma? Begian. Osondo. Xabi Jonan, denbora, ze kolore sortzen da urdina eta horia nahaztuta? Berdea. Vale? Izaro Gartxot, denbora, nola esaten zaio unibertsoa sortu zuen estandari? Big Bang. Vale. Ondo, Big Bang. Big Bang. Azkar erantzun da. Big Bang, bai. Hori da sokatiraren kontzeptua eta Tita. zuek ere lanak azkar egin, 5 segundo falta dirata. Xabier Jonan. Xabi
Jonan, denpora, zenbat O izki daude somorrostroko hitzean? Bost. Oso no. Segundu bat! Eta... ez dut hau erabakita dagoela. Baina, bueno, batek daki. Da, nok idatzi zuen Gartxot itzaltzuko bazoaren leyenda? Arturo Campion. Eta hori ere zuzen erantzun da, denbora bukatu denerako, Izarok eta Gartxotek 289 puntu, Xabierrek eta Jonanek 221. Zerra! Bai, ze plan hona daukagun aste honetan guk, onelako lehiakide lukuzkoekin. Hau etengabe, ez du ibilizaret, Atzetik hasi garela kontutan hartuta, ez gara gaizkire aritu, ez da? Horune batzuetan hortxe ibili gara. No, denetik egoten da. Baina ez duzue aurkezle modura, albistegitako aurkezle modura esan nahi dut, sinesgarritasunik galdu, ez duzue bat ere galdu, Oraindik ez. Gehiago da, irabazi duzue publikoaren maitasun handiagoa. Maitasuna, gurekin kolaboratzea. Pertsonak ere badira. Xabi Jonan, zederra, zuek barriro ikustie, aspaldiko partez, eta zederra erakustie, alizatea erakutsi lehiotxu baten bitartez, zeiatorrak dien. Eta ze alkandora polita ikusten ditugulako beti, serio, baina zeiatorrak dien. Osa ona. Mutilek placer itzela, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zoragarri ari gara, Gabon giroan saio berezia gaur gonbidatu bereziak, eta sokatiran aurre hartuta Izaro Andres eta Gartxot Unzain, bikain! Bai, gozatu momentua eta eman eskerrak publikori ere. Eta kanta noiz. Eta kanta noiz atitxu bet. Venga, irabazkoa du bukaeran. Ondo. Venga. Abesteko moduan bazaudetelako, esan dut ja. Gara lasaituta, ez da Izaro? Bai. Pozik ere bai. Pozik. Esaten zuen, kao, eske nik errepikatu egin nahi dut. Bai, klaro. Bueno, basokatiran eginako lanari esker, errepikatzeko aukera izango duzue, ze horrek esan nahi du, osteguneko final nagusian izango zaretela! Mundial! Kondo? Hori bai, gainontzean, sistema bizka bat aldatuta daukagu. Normalen esaten dugulako, zakuan jokoan zenbat diru daukagu gaur eta bar. Bestela hariko gara, kontua da gaur finalean zuek zuzen kokatutako kontzeptu bakoitzeko, zakura bidaliko ditugula 100 euro. Eta gero, pilatutako diru hori guztia EITB maratoira bideratuko dugula. Orduan izango da, zuen ekarpen solidarioa nolabait. Ados? Ados. Fenomeno. Ondo, aukeran emon da, esate baterako ez da aukera erreza, bertsolaritzaren artien, zinemaren artien, ikusentzunezkoek orokorrien, edo zestapuntaren artien, zer aukeratzen dugu? Nik neuk zinema. Nik bai igual, Bertxolarik bai, baina zinema akaso beto. Bertxolari jepe bai, izan. Batzuk. Bertxolari jepe bai. Bertxolariren bat aukeratuko denuke bai. Bat eta bakarrez. Eta nik zestapunta edo bai, Azken proba egin behar dugu. Finalera goaz. Gaurko eremuak Izarontzat, Gartxotentzat, bertsolaritza, zestapunta, ikusentzunezkoak. Ondoren azalduko diren txapelketak, sariak, edo gara ikurrak, dagozkien eremuarekin, lotu beharko ditugu. Bale. Azteko prest? Bai. Azteko prest. Baina zein den, lehen kontzeptua badator. Urrezko xistera. Esango nuke zestapunta, ez? Bai. Nahiko argi hau sartuko gu? Bai. Bai, ez? Bai. Seguro? Bat bihiru? Bat bihiru, seguro. Eta zestapunta da hau, ez? Bai. Bai, oso. Hori da. Ondo. Urrengo da? Mikeldi. Mikel Lizariak. Ikusentzunezkoak diala. Nik beba izango naban ikusentzunezkoak diela. Bai. Bai? Bai. Jun. Urrengoa? Zinemira. Zinemira. Ikusentzunezkoak. Nik uste dut bai, ez hau. Zinemira saria. Putzuzulo. Ui. Ui. Ez dakit, oi? Txapelketa bat. Ez dakitan bertsolari gazteena. Nik izanagatik bertsolaritzan inguruko zerbait dela esango nuke. Bertsolari, ez zer horrelako azta. Bai. Jarriko gu? Bai. Bertsolaritzan jarri dugu? Oinak buruan. Hombre, nik usteot hau izango dela bertsolaritza oina gatik. Zestapunta ez.
Ikusentzunezkoak Zesta punta izen alko zan, baita? Bertxolaritza esango nuke nik bai. Bertxolaritza? Bai. Bai? Bai. Venga, batxo. Bertxolaritza. Winter Series. Bertxolaritza, espero etez, Nik esango nuke ikusentzunezkoa dela, baina egia da, zesta puntako estatu batuetako asuntoa izena dela Winter Series. Bai, nik ustute bai zesta punta dela. Zesta punta? Winter Series, zesta punta? Papa. Elola. Elola. Memoriala. Memoriala zesta punta ez dut uste izango nik. Turu. Nik usteot... Ai, Jesus. Ikusentzunezko jarriko nuke. Bai, nik uste baietz. Baina, igual ez, Igual bertxolaritza. Eske enau gehiagi deitzen. Eski igual zesta punta, Ez dakit. Baina, ez dugula erabaki konsensua. Izan da, hola, etorrin zait. Bulkada bat, Bai. sentitu atxote. Bulkada bat. Bueno, ba hor da. Ez dugu, adostu. Baitazo gutxi horre. Kolaborazioa. Bueno. Hortxe, izan ditugu sariak, garaikurrak, txapelketa ezberdinak. Mikeldi sariak ikusentzunezkoetan, bai? Zinemira? Bai. Ondo, Mikeldi saria, Bilboko film laburren, eta dokumentalen nazioarteko jaialdian, Zinebik, 59ko lehen ediziotik, banatzen duen saria da, eta Zinemira saria berriz, 2009 urteaz gerozik, Donostiako zinemaldiak banatzen duena. Eta honek esan nahi du, dagoeneko, 200 euro bideratu ditugula maratoira. Begira, ze ondo sentitzen den bat, ezta? Bueno. Urrezko xistera. Eta punta esaten zenuten. Zergatik? Zergatik. Asisteragatik, ez? Bai? Bai, ez? Bai. Winter Series? Bai. Ondo. Ai, elola. Urrezko xistera biarretzako jaialain jokatzen den txapelketa delako, Winter Series. Ikusten ari garen txapelketa arrakastatxua Gernikako pilotalekuan. Berehala ikusiko duguna. Eski sonatzen zian. Bale, trukakia, Elola memoriala adostu gabe jarri duzu, Ez dakit hasierako bulkadei kasu egingo diegun edo adostuko duzuen. Adostu ingo dugu igual. Kolaborazioa. Oinak buruan eta putzu zulo? Nik uste hor Ikusten horiek hor diala, bai, txukun daude. Baina nik uste Elola ikusentzunezko dela mugitu barko genukela. Nabil saiatzen Antxonen artegian zeo zer desifratzen. Bai, nik uste bai. Mugituko dut, Antxon. Ilaski jatorra da. Nik galdetu nahi dizuet, musikan lehenbiziko bulkadari jaramon egiten diozue? Bai. Bai, honena hori izatea. Begira? Nik uste esan da dagoela. Baina hau ez da musika eta... Ba, mantendu ingo dugu, Gartxot. Bai? Bai. Bai, Gartxot, laburtsuago zara izaro baino, Ba, mantendu dugu. Mantendu dugu, Gartxot. Vale. Bai. Lehenbiziko bulkada. Eta bulkada onak erakutsi dituzu orain arte. Erabiliko dugu trukakia? Ez dugu erabiliko trukakia. Ez dugu erabiliko trukakia. Ez, behar duen arantzako. Trukakia. Putzu zulo. Bertsolaritzarekin zer ikusia dauka? Ai, oso ondo. Zarauzko gaztetxean, Vale. jokatzen zen txapelketa, irabazleari... Txapelketa. Zintzarria eske egiten zioten lepotik irabazleari. Eta honekin ja, badira 500 maratoira bideratu ditugun euroak. Ondo, Bulkadei jarraiki, azen bidea egiten ari garen. Oinak buruan... Bueno, ondorio estatu egin duzue. Oina bertsolaritza... Bai, zentzuaka. Espero dugu. Zesta puntan zailagoa, esaten zenuten. Zailagoa. Bai. Posible be bai, baina... Oinak buruan bertsolaritza? Oso ondo! Eta bertxotako oinei egiten dira referentzia, zuzen Euskal Herriko eskolarteko bertsolari txapelketek darabilten hashtaga delako oinak buruan. Eta 600 ere badira, ja?
maratoirako bildu ditugun euroak. 700 euro irabazteko aukera, Elola Memoriala zure herrian egiten da, Antxon? Esan dezake zerbait? Zer ez da egiten zure herrian, ez? Baina zerbait esaten badut igual gehiegi argituko da, hau. Bueno. Esango dut nik bera ezagutu nuela eta harreman oso estua izan nuela berarekin. Bera izan zela nire... Zer? Ezin dut esan. Irakasle zehozetan. Kaso, mentore. Nire mentore. Bueno, ondo. Nire mentore, ze polita hori, bai? 700 euro irabazteko aukera, azken eguneko zaku horretarako, final handirako, guztia bideratuko dugu, EITB maratoiaren alde, Izaro Gartxot, Elola Memoriala zesta punta. Apatu da! Elola gure entrenatzailea izan zelako, Tolosako Beotigar pilotalekuan, zesta puntan. Mundiala, 700 euro guztia pilatu ditugulako maratoirako, ze eskuzabal Izaro eta Gartxot, maratoiarekin eta gurekin ere bai. Saio mundiala, Ze azte zoragarria pasatu behar dugu, gaur bikote ostegunean final handian ikusiko ditugu.